Epa lagunok ongi etorri Lastatxapalen kanalera, mi esker nire jarraitzaileak zareten guztioi, euskaraz dakizunei eta ez dakizunei ere, zuek hau ez litzateko posible izan da. Eta ongi etorri Total Warhammer iru, herri txiki infernu handi honetara. Pagadik esango lukeen moduan investigatzera etorri naiz, eta gauza bat topatu dut, batalla iaren kontra, oraingoz baketetak hemen funtzionatzen duela. Hartu dutu alto elfoak. Hemen ikusten duzu zenbat diru erabili ditzakegun eta bar. Hori konfigurazio barruan egiten da, hemen jarri ditzakezu nahi dituzuen fondoak, handiak, eta orduan hemengoa aldatzen da. Eta diru hau erabiliz egin behar duzu zure armada. Bale, baina konturatu naiz, aukera bat dagoela nahi duzun, kasu honetan alto elfoen probintzia erabili, eta hori eginda borrokatu dezakezu Total Warhammerren egon diren batalla ikusgarri horiek kodexetan agertzen den moduan. Eta horretarako hemen, ematen duzu hemen, eta fakzioaren izkutua aldatu egiten duzu. Adibidez, Krasia, hartuko dugu Alastar, lantzari batzuk eta Krasiako lehoiak. Eta printzipioz, hemen kenduko ditugu unitateak, utziko ditugu hiru barbaro unitate. Eta printzipioz fakzioaren koloreak aldatu beharko lirateke. Bestela frogateko dugu beranduago imperioarekin agian errazago ikusten delako, baldin eta oraingoan ikusten uzten badigu. Lehen grabatu nuen bideo bat, baina ateratzen ez pantaila beltza, berriz ere egitera behartu naiz. Eta hau erabilita egin ditzakezu Warhammerren kaosaren ekaitzan gertatu ziren bataiak, kaosa nola suntzitzen duen Kislev osoa, horre gertatu ziren bataiak, zu lagun batekin izan zaitezke erasotzaile kaosarekin eta kaosaren deabruekin beste lagun batzuk defendatzaile. Kanpainan gertatutakoa errepikatzea, kasu honetan kaosa erabiltzen dutenak irabaztea, eta esaterako Erengradoren zuntziketan defendatzaileak irabaziko balute, kaosaren armada hain handia denez egitea beste batalla bat, eta galdu badituzte esaterako 6 unitate, batalla berriro hastea, 6 unitate hori gutxiago gabe, izatez kaosak pairatu ditzaken galerak besteekin konparatuta hutsaren hurrengoak izango litzateke. Ez dakit hau multijokalarian erabiltzeko aukerarik dagoen, polita izango litzateke, baina bestela iaren kontra jokatzeko eta abar posiblea da. Orokorrean komeni litzateke bi armada ez erabiltzea, iaren armada beti joango da bere rollora. Eta interesgarria suertatu daiteke hori gainera. Gero hemen apur bat informazioa kasu honetan Krasiaren lehoi zurien informazioak orasatua daudela, penetrazio indarra eta bale. Orain, printzipioz modu cinematografikoa jartzeko
It is time the lower races submitted to our rule. Ikusten duzuen moduan, eskutuen itxura eta koloreak aldatu egin dira. Orokorrean alto elfoen koloreak izan ohi dira fakzio moduan altzen baduzu, fakzio principala, alto elfoak, eatein, gorria eta urdina. Eta hemen ikusten dezakezuenez aldatu da klasearen gorria eta zuria. Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko esan zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur!